Gastronomiazko euskal lanai artean beti izan dugu ardura bat euskara bultzatzeko, eta orduan horretarako sortu dugu euskara talde bat. Saiatu gara uztartzen gastronomia, kultura eta euskara. Eta horretarako gaur antolatu dugu ekitaldi bat Never Stop tabernarekin. Orduan landuko dugu garagardo mundua, garagardo dastatzen sukaldaritzarekin, eta saiatuko gara euskeran dugun lexiko guztia lantzen dastaketa egiterako garaian. Ikusiko dugu nola esaten den garratza, mikatza, gozoa, eta olako terminologia asko erabiliko dugu garagardoa dastatzerako momentuan. Eta saiatu gara menua garagardoari finkatzen, ez? Orduan, egin dugu bazkai ezberdina, garagardo ezberdinak edan barritugu. Orduan, txit de platano bat, ingo dugu baita gero militalo, talo txiki batzuk, eta egin dugu txistorra eta datil batzuk jarri. Gero bar dugu baita basmati arrozakin, berdurak eta txutnei salsa batekin. Gero arragi izango da sekretu ibedikoa, patata panela batzuekin eta sagarra hartu diogu baita ere. Eta postrea egin bar dugu sopa de txokolate, kurriakin, eta ikusten duzue menu ezberdina dela. Ezagero ezberdina, ezagero horta dituta, baina zegagardua oso ezberdina dira.